Mil esker etortzeagatik. Badakite gubriko garaiak, zailak, izaiten aldirera. Hemen laguntzeko gune bat da. Zuek duzu hitza, hemen ez du inor epaitzen. Normala da ez da inor. Jenofa, hartu hitza beraz? Katxix. Mekatxix. Erran bihotzean duzuna. Zer kunarrat eraman zaitu? Nazkatzen hauzu. Bon, xiko naiz. Bikain Julen. Erantzuk, zer sentitzen duzun eta nola... Beraz, Julen, 26 urte, metalzale. Egunan, Julen. Jenofa, uste intuzu besteak mintzatzen otoi? Istripu famatu bat ukandut, 2013an. Azaroaren 30an, ezagutzen duzu, Ez. Paul Walker, aktore famatuaren autoan nintzen bizia galdu duelarik. Santa Claritan, Estatu Batuetan. Jende guzia horretzen da bera eta bere laguna hil direla, baina nitaz ez da neo joit. 6 urte koman pasa eta jende guztiak antzin hau. Judunaren zat hartua naiz. Nire familiak ez du lertzen. Zergatik aktore famatu bat, Hollywoodeko aktore famatu bat hilden eta zergatik ni bizirik naizen. Ahemanak moztu dituzte nirekin. Egia erraiteko momentu zailetan placeboren Sleeping with Ghost. Zedeak asko lagundu nago. Eta galdetzen aldizut, zer egiten zinuen Kalifornian bakarrik 20 urterekin Paul Walkeren autoan? Az. Jenofa, isiltasuna errespetatzen da. Zuri? Niretzat ez da komplikatua, 20 urte koman pasa ditut, baina ezakit zergatik, jende guztiak gezurra erraten. Ez hasi berriz paranoia horrekin, Jenofa? Ez da paranoia. Eta Julen, egu berri bakarrik pasatzen duzu? Bai, edozen gisaz ez dut sobera hortan sinesten. Baina nahi baduzu, nire etxerat etortzen azia, tokia bada eta nire aita beratxa da, beraz. Idoia biziki hona. Goazen hiruak? Etxean, ez duzu familia batzuk? Bai. Horrek bai ditut ikusteko. Kasu mitzia, meki hori horrekin, Badakit ez dutela inoiz eginen zuk bezain nuen bat. Bola bat pasatzen otoi? Bai. Zein kolore? Berdin zait. Gaur egun gorri kolorea egu berri urtzen da. Bekzu zergatik, marka batek zuen asbatu. Aski berria da, bekzu zeinak? Bai, kokak. Hori da. Oja! Txura hona du, ez? Bikain maitea. Ez gehiago berri zola deitu. Andoni? Bai? Hori da egin dudan miskotxa? Zegoen ezartzen alduzote? Bai, zareko ez. Biekai. Etxeko belaja ezagir dut. Arantxa. Egunan! Aita, konpainiak argi dut ez zaitut jabatzen? Julen. Jep, egunan? Nire koma anonimoko taleko anonimo bakarra da. Bikaina. Plazer egiten dit, buru berri batzuen ikustea.
Dilofa, ongi? Bai? Eta zerretzen zira? Ez? Me bai, elgarrekin josaten ginen pizinan. Me bai, Manes! Ebe, bikain! Manesa zira horak diago ez? Lehen aldia da hori... Barkatu. Jazten naiz eta faltzera. Biskotxa. Bebi jeno? Ondixka? Bai? Baduzu behin. Ja. Piskat, ha? Bizik hona da, oso izokina nungo da. Hoitarazten dit Tokioko reina. Kokarekin hasten aldut? Baby Geno. Arnoa lan bat da. Errespetatzen da. Ez dut hori esaten Jesu Kristoren odola delako, Baina Dionisosen garaian, deia, esaten zen bertuti mirakulutxoak bazituela. Gaur egun ere, Osasun Ministerioak gonatzen digu baso bat edo bi egunero edatea. Nik esaten dut, ardoa ez alda bizia. Arantxa, zer da ginolo hori? Kaiet otoi ez gaur. Egu berreko suetena ez duzu ezagutzen? Suetena maitea militarentzat da. Nire ustez, Mena emauzu begiratzen dugu nola erranen, Joan erraten zuen metal zarea zinela? Bai, niretzat musika nire bizia da. Egia, menik ere sobera maitzitut anestesia, koma, sistem, bako taleak, bai. Musika jotzen duzu? Aske ongi kantatzen dut. Eta gitarran nozio batzuk baitut. Zuk? Basu pixka bat jotzen dut. Egia? Zerbait egiten alko genuke elgarrekin? Jan nahi duzu, seksualki? Ez, nire ustez nahi gozen nuke Arantxarekin zerbait. Bai, eza. Bon, banoa champagnaren txeka. Zer da hori? Oino gezurrak? Ela, Ikuberion familia. Ah! Gotzean, zepoza. Segiro... Kristia hemen? Tori, zuretzat, Jenofa. Opari txipi bat. Bon, banoa desartaren bila. Ez duzu zure paketea irekitzen? Wow! Badakizu, Virginia zirenez, pentsatu nuen horrekin hasten altzirela, hola, entrenatzeko, lehen esperientzia bezala. Zer? Jenofa. Hartzen dut, jarri. Bakizute, godmiseak, txanatzeko erabiltzen zirela, garaian? Bizi goxua iduritu eta hori. Zeta da? Zagutzen duzu, riff hori? Zut baiet. Zure begiak, ere maitia, ematen dute, direztia. Arrunt bitxea sentitzen naiz. Lasaitoa ez? Nahi, Arantxa? Zure biskotxa magikoa egin duzu? Bai. Goxe naiz. Pipa honek goxa idekin hau. Bakizute, goxak eta seksualitatea oso lotura hartxea dutela. Eto? Primitibotasunak egiten du.
Logitea, sexua eta jatea, gure urekarentzat, osasunarentzat osona dela. Bai. Proustek zion bezala, gizona ez alda jainkoaren makro bat. Edo, jainkoa gizonarena. Ez da nintz hori? Gorputzaren psikanalizia oso berezia da. Eta bere misterioa oso mogaizia. Adibidez, nork ez du izan Moskorraldi batean pixa handia egiteko gogatukan. Hor gure animalitatera titzultzen gira berriro. Eta alkoholak du egiten ez gara gehiago kontrolatzen. Jeśli to tam inien widzieć, dobrze niebo mówić. Joren, horroitzen zira goizuntan egan ez zularik ez nekela zergatik koman erori nintzen? Bai. Uste dut badakidala.